Ay, mamá, ¿es de Radirudí? Joder, mamá. Saloia derra da bestia, baina asko sobe agua. Gaina zertako naizen un zu bakarri bizitzeko en etxe handi hori. Betxo, matxo, oen krisia pasata gero etxea salduko dugu eta ikusiko duzu ze ondo. Ai, ama, ze ondo egongo zara hemen Mercedesekin. Residentzian, baina asko zoe. Eta horrela batak bestea zainduko dezue, ama. Aien, ne? Baina zelako ikatxarroa. Ama? Eta Mercedesek nun egingo dulo? Ze zaloiko sofa hori ez dagoa egiten, ez?